Zein izan da orain arte, Mikel, kirol mailan lorpenik handiena? Bueno, turreko etapa, zalantzaia gabe. Turren etapa dira astea beti izan da. Bederatzigarren postua baino garrantzitsuagoa? Bai, nik uste meritu gehiago duela, 9. egiteak. Zailagoa delako, 21 egunetan erregulartasun hori mantentzea eta 9. onena izatea, ez, komilen artean. Egun batean onena izatea, baino. Baina, kirolean irabaztea baloratzen da beti, 9. egitea ez da baloratzen, eta kasu horretan, ilusioa ere handiago izaten da irabazteagatik 9. egiteatik baino. Baina egunik handien ura erabat zapuztu zen gero, Mikel? Bai, 10 egun beranduago, esan sekula eman diaten notizik txarna jaso nuela, ez? Izan duzun garaipenik handienetik 10 egunera eman dizuten berririk lazgarrien eman dizuten. Bai, eta nik uste hor dagoela gainera, ez dakit, momentu onenetik txarrenera pasatzeko, transizio hori edo, ez, izan zela... Zeru eukitzetik infernuko garretan erretzera pasatu zinen 10 egunean. Hori da, batetik bestera. 10 egunean, baina azken finean iaia egun batetik besterako kontua dela. Turrean bizitu izan dituen urrengo egunak, etxera iritsi, ospakizunak egin, lagunekin egon, familiarekin egon. Eta Donostiko klasiko bezperan, kiston zori gaitzeko berri eman zidaten, eta egia esan oso gaixi pasatu nuen. Ez zu bakarrik? Ez ni bakarrik, eta horrek gaina min gehiago egiten du, ez. Norberak gaizki pasatzea, gauza da, baina ingurukoak ere gaizki pasatzen ikustea oso gauza gogorra da. Egin zenuen, Mikel. Bai. Zin egiten dut. Eta begietara begira esan zen egon. Eta zer, haren bueltan zer somatu zenuen. Sinesgarri gertatu zaio jendeari, jendeak sinetsi du nik ez dudala, neuk dakidala behintzat, ezer txarrik egin, edo izan dituzu zehar begiradak. Ez, egia esan babesa sentitu nuen. Eta nire ingurukoen babesa sentitzen etzako nahikoa izan zen. Baina oso arro sentitzen naiz esandako guztiaz eta egindako guztiaz, berriz ere berdina ingo nukelako. Eta ordu ezkerostik esandakoak esanda eta egindakoak eginda, nahiago izan dut, ez dakit, nire isiltasunaren jabe izan, nire hitzen esklabu ez izateko edo, ez? Eta, oso momentu gogorrak bizi izan ditut, nire ingurukoak ere bai. Eta, egoera horri buelta ematea lortu dugu, eta pixka bat, bigarren, ez dakit, etapa bat edo ireki dut bizitzan, ez? Aldatu egin zara? Bai, asko. Zoritxarrez. Fidakaitzagoa zara orain? Bai, desente... Bihotzari giltzarrapoak jartzen dizkiozu? Bai. Azken finean, garai horretan urte batzuk pasatu dira, eta esan nuen moduan, 4 urte beteko dira, ezta? Bai, 2009 izan zen, 4 urte egingo ditu aurten. Eta, egin ez duzun zerbaitegatik zigor bat jasotzea oso gogorra da. Eta egoera hori bizi izan dutenak badakite zer den hori, ez? Eremu desberdinetan. Baina egia esan momentu horietan laguntza guztiak gutxi dira. Eta zentzu horretan, beti eskertuko litzateke laguntza gehiago, ez? Nik uste eskainetako laguntza guztiak ez dira nahikoak. Dena den, prentsaurrekoan bertan ere garbi geratu zen ez zeundela bakarrik. Prentsarren aurrera agertzeko modua ere nahiko adierazgarria izan zen. Oso babestuta agertu zinen. Bai, eta pena mantzidan benetako babes horren islada ez erakutsi alizatea edo, ez? Nire lagun asko eta asko hurbildu ziren, 100 izan ziren. Hotel Amara plazanara hurbildu zirenak nire prentsaurrekoa zuzenean ikusteko. Eta persona guztien babesa sentitzen, niretzako oso berezi izan zen. Eta gero, sare sozialetan, hain tipikoa diren kritikak, ez? Kritika anonimo horiek jaso izan nituen. Besteak beste akatxo bat egin genuelako, edo egin nuelako nik, nire atzean, aur batzuk atera ziren argazkian, atera beharretzirenak noski, ez aurrak, ez helduak, eta etzen inor atera behar nire atzean, eta historia da, jendea etzela sartzen,
egon gela horretan, eta poliki-poliki nire atzean jartzen aritu ziren gazte batzuk, eta... Beraz, etzen izan aurrez prestatutako zerbait? Inondik ere. Hori ere ezin da etzela prestatuta izan, eta, horrelako kasu batean, horrelako akats bat eukitzea, nik uste ulertzeko dela, nik behintzat... Zeu bakarrik joan zinen prentsarren aurrera? Nik antolatu nuen prentsaurrekoan, ere familia arte eta lagunekin, baina, esate izutan bezala, horrelako akats bat eukitzea, nik uste ulergarria dela. Hori enekien esate baterako? Nik enekien hori horrela gertatu zenik, eta leku faltagatik izan zenik, eta... Inondik ere, helburua etzen pena ematea edo ez dakit biktima papera hartzea, ez? Nik kontatu nahi nuen gertatu zena, ordura arte gertatu zena, eta nire ikuspuntua zein zen, eta usteet ondo islatu nuela, nahiz eta pertsona batzuek ez gustoko eduki, ez? Kontzienteki zuk dakizula etzen nuen ezer hartu, baina positibo eman zenuen, eta nik pentsatzen dut. Hemendik aurrera, edo arrezkeroztik, kontrol bat pasatu behar izan duzun bakoitzean, beldurrak aidean egon beharra izan duzu. Zoritxarrez bai, eta gainera... Fedea guztiz galduta? Bai, lehen ere egia esan fede askorik ez neukan, nahiko sistema aldrebesa da, txirrendula izan daukaguna, eta adibide garbi bat jarriko dizut, atzo bertan, goizeko 6:30 etxera etorri zitzaizkidan 2 pertsona, uzikoak zirela esanez, tinbrea jo, eta, Zuri atzo goizean? Atzo goizean, bai. 2 pertsona etorri zitzaizkizun, astegun buruzudi batean, goizeko 6:30, 6:30, bai. Tinbrea jo, eta uzikoak gara esanez? Bai. Bi vampiro? Bi vampiro, bai. Eta, atea zabaldu nien, eta esan nien, guk nahi ezkoa daukagula egunean zehar ordu bete jartzeko, kontrolak pasatzeko eta abar, eta nire ordua goizeko 8:00 9:00 arte zirela, beraz, zer egiten zuten, 6:30 ordu terdi lehenago etorrita, eta, haien erantzuna izan zen, atea zabaldu ezkero, aukera zeukatela bertara joateko, eta esan nien, goizeko 6:30 nola ez nuen atea zabalduko. Timbrea entzun da, larritu egiten zara ordu egiten zeo zer pasalakoan edo, eta, errespetu falta bat iruditzen zitzaidala, eta baina, kontrola pasatu nuen, eta haiek, bere bete beharrekin jarraitu zuten, ni ohera sartu nintzen, eta lotan jarraitu nuen. Lo hartu altzen nuen? Ez nuen loherik hartu egia esan, nahiko piztuta gelitu nintzen, eta nahiz eta goian sartu ez nuen lortu lorik egitea, baina. Zu behar bada ofizialki positibo eman zenuelako batzuen begietan susmagarri izan zaitezke, baina sekula positiborik eman ez bazenu ere, horretarako prest egon beharra daukazu. Bai, azken finean. Denok zarete susmagarri azkenean. Goizeko 6:00, astegun buruzuri batean, bakarrik zauden, ez zauden, emazterik badaukazun, ez daukazun, aurrik badaukazun, ez daukazun, ezer kontutan hartu gabe. Goizeko 6:30 tinbrea jo eta atea irekitzera bortxatzen bazaituzte, bortxatu eurek esan dezakete ez, guk tinbrea jo dugu eta ez irekitzea libre zenuen, baina beste alde batetik pentsatu dezakezu, irekitzen ez badiet, ez aldidateare jazarpen handiagoa egingo aurrerantzean. Beldurgarria da. Beldurgarria baino lotxagarria. Mesiri egingo liokete alakorik. Ez, baina, azken finean nik uste txirrendulariok nahiz eta ez dugun merezi horixe lortu dugu. Gure elkartasun faltak egoera horretara eraman gaitu, eta garai batean egin zen astakerien ondorioz, prezio garesti xamar bat ordaintzen ari gara. Egunero nun lo egingo dugun eta ordu bete hori, nahita nahi ezkoa den ordu bete hori nun egongo garen esatea hutsa ere, ez dakit, kartzela bateko 3. graduaren moduko bada. Hala da? Eta azken finean, txirrindulari... Hala da, txip bat jartzea falta zaie. Nik aukera nahiago nuke txip bat eduki, nun egongo garen jarri beharra baino, nahiago nuke txip bat eduki ordularian jarrita, eta jakin dezatela 24 ordutan zehar nun nagoen. Baina jakin da,
hori, Ez gaizkile dizutela bat, hainbesteko latarik emango? bai, eta jakin da gaizkile baten bizitza eramaten ari zarela, ez dakit, kirolari, ez dakit, normal eta duin bat izan beharrean, eman behar, ni ez dakit zer egin dugula, ez? Berez zuk ofizialki orduan, Mikel, ez duzu turrean etaparik irabazi? Egia esaten nahi baduzu, oraindik ere ez dakit, epaiketa batean eloitea jarri genuelako orain dela 4 urte, oker ez banago, hori da 4 urte, eta oraindik erantzunik ere ez du jaso, beraz, ez nau arduratzen, niretzako nik irabazi nuelako etapa, eta hala sentitzen dut bihotzez. Aurten berriz ere turrera joango zara, hori izango da zure helburu gorena, denboraldian. Turra obsesio moduko bada, beti izugarri gustatu izan zaiten lasterketa bada. Eta behar bada gertatu zenaren ondoren, oraindik eta amorrazio handiagoa etapa bat irabazteko. Ez gehiago, baina iazkoa izan zen pixka bat, tur berezi xamar bat, 3 urteren ondoren bueltatzen nintzelako, eta zoritxarrez eroriko batekin ukalondo hautsi eta etxera etorri behar izan nuen. Eta horrek bai egin ziala mina, ez pixka bat, gogo izugarrian neukan, oso ondo prestatuta nindoan, eta eroriko batengatik etxera etorri behar izateak mina asko egin zidan. Eta urtengoan berriz ere, pixka bat errebantxa zentsazio horrekin nijoa turrera, eta buru belarri ondo prestatuta, eta garaipen bat lortzeko esperantzarekin, bai. Nahiago nuke.